Erantzunkizunez eta lanerako gogoz, esan diote baiezkoa kontseiluko idazkari nagusi izateko ardurari. Une honetan premiatsua ikusten dut euskararen bizi berritzea eta hizkuntzaren auzia jendarteko lehentasunetara ekartzea. Horregatik, kontseiluak orain arte landutako bideari segika aliantzetan sakontzea izango da nire jardunaren helburua. Euskalgintzako eragileekin, baina baita ere euskalgintzatik kanpo aritzen direnekin, kohesio sozial eta justizia sozialaren arloan aritzen diren eragile guztiekin, hain justu hizkuntzaren auzia, euskararen bizi berritzea arlo horretakoa delako.